Ikerri notizia bat eman beharko diot. Gure zirkuan infiltratu bat daukagu. Eta ondoren, bideotxo bat ikusiko dugu, zu dantzan, harrapatu zaituelako. Oso bideo laburra da, baina ineditoa. Horrik ikusten duzu. Zu zara, ez da? Dantzan. Mesedez, hau, niri gure espioiek bidali digu hau, eta asaldu zergatik zauden dantzan, zer gertatzen da? Ba, nik uste eta hau zala kamioitako batek ITV-a pasozu neunian. Horako katxarro zarrak dauzka hau, eta kamioi zarrak, eta ITV-koak bereiek badakie, eta baina, beti zuzu badure, eta nire aurrena talerra gotena izate, eta ber, venga, ITV pasateko modun jarri, eta 6 hilabetero jun behar da, eta zirko oso polita da, baina atzetik horre asko bultza behar da, eta orduan, bueno, baina... Beldurtuta joaten zaela, ITV-a. Egi esan, bai. Tentsioan. Bai, eta orduan, derrepente, baina, kamioi denak pasatzen duenen ITV-a dena, ja, legal, ondo gaudenean, baina... Ez da maia gara. Oso pozik hartu. Bueno... Zirkua! Ekainek malabarekin, baina nik bestera bat izaten dut. Bueno, eskerrik asko gure espioiari Lander izan da.